lehen txandan esan dut 5 datu garrantzitsu falta zaizkigula. Lehena kostu osoa, ez dakigu. Eta ez bakarrik guk, Odon Elorzak ere 2008ko amaieran ez ekien. Ez dago galdetu beharrik, esan digute Corcuera eta Lete andereek, behin baino gehiagotan bereziki Lete andereak. Bitxia, Odon Elorzak galdetu behar izan zuelako duela hilabete batzuk. Bigarren datua falto zaiguna, inaugurazio datak ez dakizkigu. Eta hain lotxagarria da, ezen dagoeneko barre egiten dugun data atzeratze berri bakoitza entzuterakoan. Badirudi, beti falta direla 5 urte bukatzeko. Hirugarrena, Euskal Autonomia Erkidegotik kanporako loturak. Ez dakigu noiz egongo den adibidez Hendaia Akize Bordele, ez dakigu Euskal Igrekoa eta Nafarroako korridorea Aralar Azpitik ala Lautadatik lotuko ote diren. Laugarren datua falta zaiguna, merkantzietarako balioko ote duen. Sustapen ministerioak jada argitu zuen 25 urtez agindu diguna Jaurlaritzak gezurra zela. Eta Jundeizetik hegoaldera ez direla merkantzia garraiatuko abiadura handiko trenean. Orain ikusteko dago ea Euskal Igrekoan garraiatuko ote diren. Eta 5. Hiriburuetarako sarrerak eta geltokiak. Eta honen inguruko eztabaida benetan lotxagarria izaten ari da. Duela hilabete batzuk EAJak sekulako haserre plantak egin zituen, baina orain azken egunetan onartu du. Baina erakutsiz, bera dela hemen agintzen duena, 2 baldintza ezarriz. Batetik, lurperatzen obrak lizitatu egin behar direla, naiz eta ondotxo jakin gero ez direla egingo, edo ez direla egingo hainbat urtez, hamarkada batzuez, eta horren legalitatea ere aztertu beharko litzateke. Ea proiektu bat lizitatu daitekeen jakinda ez dela egingo. Eta bestetik, orain enkomienda bidez Jaurlaritzak berak kudeatu behar duela geltokien soluzioa. Hori ere, ez da ulertzen, ze uste dugu Jaurlaritza sustapen ministerioa bezain kudeatzaile txarra dela, sobera erakusten ari dela. Lete andereak esan du gobernuak bereziki arindu duela lana enkomienda izan duen tokietan. Bai, adibidez, Hernani Astigarraga tartean, non 2,4 kilometro egiteko, zeneuskaten, edo zeukan Jaurlaritzak 2 urte eta erdi egiteko, eta 13 urte ibiliko da egiten obra hori. Bakarrik 2,4 kilometro horiek. Eta bereziki barregarria da enkomiendarena entzutea Bizkaiko ahaldun nagusiaren ahotik. Aldundiak urteak daramatzanean, Bizkaikoak, Bilboko sarreraren soluzioan parte hartu nahi gabe. 5 datu funtsezko horiek, ondea makinak, Arrazua, Ubarrundia eta Legutu artean sartu baino lehen jakin behar ziren. Ulertuko genuke desbideraketa puntualaren bat, noski proiektua konplexua delako, baina gertatzen ari dena lotxatzeko modukoa da. Bide batez, badakizuen noiz sartu ziren lehen aldiz ondea makinak, Arratzua, Ubarrundia eta Legutu artean? Duela 2 aste, 15 urte bete ziren. Eta 15 urte ondoren, halaxe gabiltza, informazio kanpaina bat egin nahian, baina informazio hori gabe. Informazio hori gabe eta zuzenketa parlamentario hori gabe. Legeldi honetako 3. legezbesteko proposamena da abiadura handiko trenaren inguruan eztabaidatzen duguna, eta 3. aldiz, kasualitatea izango da, EAJak eta PSek ez dute zuzenketari jartzen. Gure ustez estrategia argia da. HTA ezin da eztabaidatu. HTA iraganeko kontua da. Eta horretan arrazoia emango dizuegu. HTA iraganeko kontua da. Estreinatzen denerako, auskalo noiz, HTA eraikitzen sartutako hormigoi guztia zaharkituta egongo delako. Eta bukatu nahi dut erdibideko zuzenketaz hitz egiten batzorde honen hasieran ezagutu dudana. Alde bozkatuko dugu, ez delako jatorrizko proposamena. Jatorrizko proposamenak kanpaina bat eskatzen zuen, eta erdibideko proposamenak ez du ezta kanpaina hitza ere aipatzen. Nahiko bitxia iruditzen zaigu. Alde bozkatuko dugu, erdibideko zuzenketa ez delako PP eta Ciudadanosek jatorrian jarritakoa. Erdibideko zuzenketak jasotzen ditu 3 ideia. Eta bat da Podemosiuk emandakoa, eta beste 2 dira EH Bilduk emandakoak. Eta oso erraz konporatu daiteke ze hitzez hitz hartu dituzte gure osoko zuzenketen testuak.
Eraz, bueno, naiz eta PP boikoteatuta daukan EH Bilduk hemen erdibideko zuzenketak sinatzeko, bueno, eskertzekoa da gutxienez gure ideiak harrapatzen, bueno, jaioa dela, eta beraz alde bozkatuko diogu.